Urtero bezala, San Miguel, bigarren igande honetan, Nafarratik Gipuzkoara, Gipuzkoara etortzen den eguna da, beste inoiz ez da etortzen. Eta hain justu, 47an hasi zen, baina hola, aurten ospatzen dugun bezala, haundik ero ospatzen, Don Imanol hau lehendakari hasi zanean, Azpeitian jarrera haundik ero, oain dela 25 urte hasi ginen. Horregatik jarri dut, 85, 250, odun bodas de plata. Oh. Hogeita orduan, agur berezi bat egingo diogu San Migueli. Eta dandanak abestuko dugu, hor, biharren gorrian, Mikel Mikel, ongi etorri, danok. Miguel.